Kaixo, ni Sanuzelaiko ikasle bat naiz eta Zibibosen gaude lan batzuk aurkezten. Hilabete hauetan 6. mailako ikasleak lurraren sorrera eman genuen, garapena eta osaketa. Litosfera ikastean harriak ere ikasi genituen eta ze importante diren Euskal Herrian jakin genuen. Eta lanerako kirolentzat eta arteentzat ze importante diren ere. Horregatik zenbait eskulturuen zenak egin genituen, Txillida eta Oteiza denak. Astonauta, trompeta, flauta, nora zoaz hain despistauta, hori ez da ilargia, utzipakean ikurtagia. Astonauta, trompeta... Jorge Oteiza eskulturagileak mundu osoan izan duen garrantzia eta eragina itzela izan da arteari egin dizkion ekarpenengatik. Zorionez, Alzuza herrian badugu bere museoa eta Iruñan badugu berak egindako artelan batzuk. Guk berak egindako artelan batzuk erreproduzitu ditugu plastilina erabiliz. Adibidez, Koreano, Askatasunaren plazan kokatuta dagoena. Eta Unidad Triple y Liviana, Gaztelu plazan kokatuta da. Nora zoaz hain despistauta, hori ez da eguzkia, daian behingo zarrauta. Eduardo Txillida Oteiza bezala artista euskaldun bikaina da eta oso ezaguna. Bere eskulturak egiteko harri mota ezberdinak erabili zituen. Adibidez, marmola, buztina, hormigoia eta bar. Txillidaren eskulturak leku askotako museoetan eta parkeetan daude. Baina hemen Nafarroan ez dago bere museorik. Baina bai Donostiaren ondoan Hernanin. Txillidalekoa du izena, baina gaur egun itxia dago arazo batzuk direla eta ehala izte irekitzen dute berriro. Guk bere lan batzuk irudikatu ditugu. Haizearen orrazia, Donostian dagoen eskultura ezaguna eta Besarkada Guggenheim museoan dagoen Bilbon dagoena. Eta gero beste batzuk gehiago. Agur! Kohetearen ordez, nahi du igo gailua. Hau da, hau astronauta, hau da, hau kantailua. Astonauta, trompeta, flauta, nora zoaz hain despistauta, hori ez da ilargia. Gu 5. mailako ikasleak gara eta desioen zuhaitzak egin ditugu. Etxetik ekarritako zereal eta galleta kutxekin eginak daude. Ikurtagia, astonauta, trompeta, flauta, nora zoaz hain despistauta, hori ez. Lehenengo zuhaitzak kalkatu genituen. Ondoren, kalkatu genituen kortoizko kutxan, moztu genituen eta tenperekin margotu genituen. Azkenik hostoa jarri genituen. Daian behingo zarrautza. Ogitarteko gisa. Hosto bakoitzean guk idatzitako desioak eta gure lagunek idatzitako desioak daude. Tomatera, hau da, hau astronauta, hau da, hau zelebrea. Astonauta, trompeta, flauta, nora zoaz hain despistauta, hori ez da ilargia, utzipakean ikurtagia. Astonauta, trompeta, flauta, nora zoaz hain despistauta, hori ez da eguzkia, daian behingo zarrautza. Ametsa mailea. Ametsa mailearen jatorria Ameriketako indiar tribui dagokie. Bere aroa biziaren gurpila da eta sareak urametsak dira.
Ametsatxe maileen antzinako leyenda dio emakume armiarma bat zegoela. Armiarma emakumea gauero bere tribuko arrazointzen zituen armiarma sare fin bat eta indartsu bat eginez. Ohituren arabera, objektu honek amets eta ideionak gurekin mantenetzen laguntzen digu. Ametsen denborak energia honen eta txarren eragina izaten du. Energia honak sarean bidez harrapatu geratzen dira, eta energia txarrak erdiko zulotik joaten dira, lehenengo eguzki izpiekin batera. Ipuinak ikusteko, darabil ipurtargia. Kaixo, gu Aimare eta Sara gara, 4. mailako ikasleak, eta gaur Jose Luis Zumetaren inguruan dakigun guztia azaltzen saiatuko gara. Guri egokitu zaigu pertsonaia Jose Luis Zumeta du izena eta margolaria da gizon hau. Uzkurbil Gipuzkoan 1929ko apirilaren 19an jaio zen. Espresionismo abstraktua eta arte figuratiboa lantzen ditu bere lan gehienetan. Ikusgarriak dira Zumeta erabiltzen dituen kolore gorriak, horiak eta urdinak. Beti kolore deigarriak erabiltzen dituelarik bere lanetan. Abstrakzioari garrantzi handia ematen du. Lan asko egin du bere ibilbidean zehar. Hala nola, el egipcio se escapó con el pájaro edota cuando el cielo casi cumplía las 15 horas bezalakoa. Guztiz ere, Jose Luis Zumetaren artelanak kartulinan ikus dezazue. Bukatzeko esan gu ere Zumeta bezala izaten saiatu garela, eta gure artelanak ere margotu ditugula. Ikus dezazue. Agur. Ipuinak ikusteko, darabil ipurtargia. Hau da, hau astronauta, hau da, hau maitagarria. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtargia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Kaixo, unon 3. mailako ikasleak gara eta gure proiektua Nafarroaren ingurukoa izan da. Nafarroko ibaiak, mendiak eta herriak ikasi ditugu, baina horretarako mapa fisikoa eta politikoa landu izan behar ditugu. Badakizue Iruñetik pasatzen den ibaia arga dela, eta albadakizue Nafarroko mendirik altuena 3 erregen maila dela. Hori da 2448 metrokoa da. 3 ardatz nagusi ikasi ditugu proiektu honekin. Nafarroko historia, Nafarroko geografia eta Nafarroko kultura. Egindako lan horietatik bat Nafarroako mapa erraldoia da, erakusketan dagoena. Orain proiektua bukatzen ari gara eta antzerki bat emango diogu amaiera. Eskolako beste taldeei antzesteko asmoa dugu. Zabaletik bikingoak. Nafarroko geografia erantzen ari ginela ateraldi bat egin genuen Pirineo aldera. Garraldan egon ginen. Herria bizitatu eta bertako eskolako ikasleak ezagutu genituen, oso ongi pasatu genuen. Orain postalak bidaltzen dizkiegu elkarri. Baina garraldan ginenean itxura bizia zuen, etxea
etxea ikusi genuen, txikia zen eta San Miguel deitzen zen. Horregatik egin dugu artelan hau, kuadrikularen. Teknika erabiliz garea egiten saiatu ginen. Orain Zibiboxen ikusgai funtzio bat deitzen daudenak gare batzuk asko bailaran daude. Eta funtzio bat betetzen zuten, elikagaia gordetzen. Ziren ezetasunatik kanpo eta animalien gandik urruti. Ondarribiko altxorreta bitxien bila, itxazabaletik bikingoak etorri ziren. Ondarribiko altxorreta bitxien bila, bikingo hile hori itxasontzietan, Eskandinaviatik Euskal Herriko txokoetara. Ondarribiko euskaldunekin liluratu, altxorra zaztu eta dizkidetu ziren. Ondarribiko euskaldunekin liluratu, altxorra zaztu eta dizkidetu ziren. Bikingo hile hori dunak euskaldunen adizkide leiala, guazen guztio festara eta dantzara, itzazoko magiarekin bat egitera. Ondarribitarrei bikingoa deitzen diete, bertan hile hori dun ugari baita ude. Kaixo, ni Ekine naiz. Aurkeztuko dizuet munduko mapa hau. Hemen ikusi dezakezue non kokatzen diren. Amerika, Europa, Afrika, Asia eta Ozeania. Espero dut gustatzea. Agur! Bikingoak deitzen diete, bertan hile hori du ugari baita ude. La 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 la. Kaixo, ni Hugo naiz eta bigarren mailan nago. Egun batean bigarren mailako ikasleek Oteiza museora ikustera joan ginen. Horregatik eskulturak asko ikusi genituen. Horregatik guk ere gure eskulturak egitea erabaki genuen. Eskulturak egiteko klarion txuria, kola txuria eta kartulinak erabili genituen. Gure eskulturak gauza desberdinak irudikatzen dute. Nabeak, robotak, etxeak, tenpluak, hondamenak eta gauza asko gehiago. Nahi baduzu ikusi Zibiboxera etorri. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Itxasabaletik bikingoak etorri ziren, Ondarribiko altxorreta bitxien bila. Itxasabaletik bikingoak etorri ziren, Ondarribiko altxorreta bitxien bila. Kaixo, gu Aitor eta Karla gara. Ez asmatu lehenengo mailako ikasleek zer egin dugun. Bai, asmatu duzue, maketa bat. Beno, egia esan da guztira 3 maketa egin ditugu. Gure auzoan Santuzolairen maketa egin dugu. Badakizue zergatik egin genuen maketa hau? Gure auzoa nolakoa zen jakin nahi genuelako. Eta badakizue nola egin genuen? Hasieran gure auzoa zeuden herriak eta gauzak ezberdinak eta gure etxeak atzeran egon ginen. Ondoren, maketa mota ezberdin ikusi genituen. Gero diseinatu genuen. Eta amaitzeko eraikitzen hasi ginen.
Gero, klase bakoitzak berea egin zuen. Aldi berean, gelako ama bat bigela batera egin genuen. Orain bakoitza berea azalduko du. Etxeak esne kutxekin, erreka aluminio paperarekin, belarra plastidekori punta ateraz, dena ateratzen den guztia. Futbol zelaia gasolina berde batekin, gure rotonda erraldoia plater batekin, animaliak plastilinarekin, pertsonak, kotxeak eta animalia batzuk jostailuekin. Etxeak esne kutxekin, errenka aluminiozko paperarekin. Errepideak kartulina beltza eta margo txuriarekin eta arearekin. Zuhaitzak papera erreziklatuarekin. Belarra temperaz margotu ginen. Trenbidea komunezko paperarekin. Pertsonak, kotxeak eta animaliak plastilinarekin. Denbora luze bat lanan. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Hau etxean eta eskolako ditugun material biziklatuekin egindako eremu naturala da. Lehenengo eta bigarren mailako lagunak egin ditugu. Bertan hile hori dugu gari baita ude. La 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 Itxasabaletik bikingoak etorri ziren, Hondarribiko altxorreta bitxien bila. Itxasabaletik bikingoak etorri ziren, Hondarribiko altxorreta bitxien bila. Arraun! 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 Bueno, dagoeneko gure esposaketaren bukaerara iristear gaude eta txoko honetan haurrezkuntzakoek jarri dute bere esposaketa. Bueno, hemen badaukagu 5 urtekoek egindako lanketa Euskal Herriko pertsonai mitologiko desberdinekin eta gurasoek ere parte hartu dute bere kobazulo handia egiteko. Hemen oso ongi pasatzen dugu eskolako guztiak sartu tateran ibiltzen garelako. Xagutxoa, buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa, horren trukean nahi dut berria barnean. Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Bueno, hemen daukagu 4 urtekoen erakusketa. Hauek 4 urtekoak erraldoien txokora joan ziren eta beraiekin dantzatzen ibili ziren. Hain gustora egon zirenez, eskolako konparsa ere sortu zutela. Gure
Amona sortu zuten, erraldoi Amona, eta gure San Fermin txikito Amona. San Fermin txikito erraldoia barkatu. Eta baita ere, gaita jole baten presentzia edo bisita izan genuen eskolan. Berarekin batean patioan dantzatu genuen. Nire ahoan hasia da jada hortza galtzen, hau poza handitzen hasian naiz, sagutxoa zaindu nire hortza, berria nahi dut bestela lotxa, lotxa, lotxa. Perez, sagutxoa, buruko azpian hortza utzi dizu. Lau urtekoek ere bai, ikusita etxean zenbat gauza eta zenbat objektu botatzen ditugu, olako artelan bat egin zuten material bertziklatuarekin. Bihotza Perez, sagutxoa, horren trukean nahi dut berria barnean. Perez, sagutxoa, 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 sagutxoa. Eta bukatzeko gure eskolako txikiekin, gure eskolako txikiek murgildu ziren ipuinako munduan. Bera hemen sortu zuten beraien mundu berezia. Eta hemen badaukagu ipuin desberdinak, Marigorringoren ipuina, Hiru txerrikumen ipuina, eta Otsoa Badatorren ipuina. Sagutxoak, batzuetan ditu laguntxoak, hortz guztiak hartzeko denboraz, zaindi maindi mariteletako, saguzarra edo dena delako, izar gehiago nahi ditugulako, lako, lako. Perez, sagutxoa. Kaixo, nire atzekaldean duzuena, gure eskolako baratza txokoa da, eta urtaro bakotxean moldatzen dugu. Orduan, hain neguan gaudenez, bigarren ziklokoak, pinguinoak eta iglu bat montatu digute. Sagutxoa, sagutxoa, sagutxoa. Sagutxoak, batzuetan ditu laguntxoak, hortz guztiak hartzeko denboraz, zaindi maindi mariteletako, saguzarra edo dena delako, izar gehiago nahi ditugulako, lako, lako. Perez, sagutxoa, buruko azpian hortza utzi dizut bihotza. Perez, sagutxoa, horren trukean nahi dut berria barnean. Perez, sagutxoa, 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 sagutxoa. Urte guztietan bezala Sanduzelaiko ikasleak Blaitzaren kanpaina egiten dugu, eta hori balio du guren artean euskaraz hitz egitea. eta urte honetan olimpiadas egin direnez, olimpiadas mozorratu ditugu. Agur! Agur! Agur!